Nahi beste libururen atzean eskuta zaitez, baina inbeste hitzekin jastakizun horrezaren, etorrita esango dizut nola itzultzen den. Hizkuntza bakar batean Edukiontziaren egiturak, bere forma eta ertzekin, barnean egindako lanari zein arte bihurtutako ahaleginari ematen dio babesa, eta barne eta kanpoko tentsioen arteko orekaren araberakoa izango da arrakasta. Eta justu, hitz horren esangura zausnartu du Jasone Osorok izen bereko saiakeran. Jasone, luze eta zabal jardungo gara arrakastari buruz, baina iritsiko gara? Ondoren Lekuren batera? Nik uste dut baietz. Ni iritsi naiz, ni desde luego idazten hasen izanean, baino nik argio daukat gaur egun zer dan arrakasta, eta ez da gutxi. Dana dela pentsatzen dut, bakoitza leku diferentetatik eta leku diferentetara ere igual iritsi daitekela. Eta hori da azken batean aberasgarri naiz liburu batek galderak planteatzea eta gero bakoitzak hor bere erantzunak topatzea. Jasone, ibilbide luzea, zenbat denbora ja, liburu kaleratzen? Tentazioak 1998an. Pentsa. 25 urte. 25 urte? Bai. 25 urte, eta 25 urteetan, zure ibilbidea jarraitu dugunok, eta gozatu dugunok zure liburuekin, bestelako proposamen bat aurkituko dugu liburu honetan. Bai, kasu honetan buruan naukana kontatzeko forma, saiakera bat idaztea zen. Esan fikzioa egitea, eta hori nik beti defendatu dutela fikzioa, baina kasu honetan nik buruan naukan krisi batetik abiatu zen dana. Azken batean ideiak banauzkan, baina ez neukan oso argi nola bideratu, eta esan, gainontzeko sortzaileek zer egiten dute, horrelako egoeretan, galdetu egingo diet. Baina gai horrek beste gai potente edo handiago batetara eraman nindun, arrakastari buruz berba egiteko behar hori sartu zitzaidan, eta halaxe sortu zen arrakastari buruzko hausnarketa, gogoeta, galdera, erantzun eta bestelako. Arrakastari buruz berbetan gabiltzen nien liburuen horren beste gauzari buruz hitz egingo dugu, geure buruari buruz, taldari buruz, non gauden Euskal Herriari buruz, familiari buruz, maitasunari buruz, zaintzari buruz, guztia, agertuko zaigu arrakastaren buelta honetan. Zenbat lagun ederrez inguratu zaran? Bai, ekipo oso ederra osatu dut. Eta gainera oso horrexe izan da. Banaukan zalantza, nik esaten igual hasieran jendean gana jotzetenean arrakastari buruz berba itxean nahi dutela aipatzen, igual jendeari, badokagulako euskaldunok, ez da? Pudore moduko bat ematen digu onartzeak arrakasta lortu nahi dut, edo arrakasta ezagutu dut, ez? Ez dakit apalageran, ero daukagun nikaragarrizko iruzurgilearen sindromea, ez dakit oso ondo zer dan. Edo edaduraz garina garelako, bai? Erosoa gau sentitzen gara pixkat txikitasun horretan, ez da? Ikusiak izan nahi dugu, baina era berean ez nazatela gehiagik ikusi igual hasiko da baita ere jendea hor pixkat kritikatzen eta susmagarri bihurtzen gaitu batzutan arrakasta lortu izanak ere. Eta hortaz ere hitz egiten da liburuan, eta uste dut oso ariketa ona izan dela hor gauden guztiontzat berbalizatzea, behar bada urte askotan sentitu eta pentsatu izan dugun hori. Hitz egingo dugu gero Euskal Herriko hamaika ezinbesteko pertsonaien gogoetekin osatuko duzu liburua. Euretako batek, Maider Eguesek, gure lankideak, azalata dana egin. Parte hartzeaz gain, lagun minek zari azpaletik. Azpaletik. Azala izan da nera postu bat. Editoreak ez daukan oso argi, zatezan, baina zer ikusi daukate granada batzuk arrakastarekin. Ez dut aipatuko dana, baina artelanarekin edo artelan izatearekin oso lotua dagoen gaia da arrakasta. Hau artelan bada, bodegoi bada, eta Clara Peters baita ere aipatzen dut barruan, orduan irakurtzen dabanak berale garriko du zergatik azalau. Bodegoi hau zergatik aukeratu dugun azalerako. Jason, elkarrizketara liburuan parte hartu duen beste lagun bat gonbidatu duzu. Bai, Eba Domingo, kazetaria da bera, kazetaria, baina idazle izan nahi duen emakume bat, eta niretzat ezinbestekoa izan da bere ekarpena. Berak batez ere pixkat alderri filosofiko hori transmititu dit, eta liburua idazteko orduan eta batez ere konklusioetara, ondorioetara iristeko ezinbesteko laguntza izan da. Oso pozik berarekin ere.
Zenbat ordu sartu behar dira arrakasta lortzeko? Bal dago denbora neurtzerik? Egon badago, 10.000 orduko legea deitzen zaio. Sorkuntza krisi batetik, Jasone, arrakastarainoko bidea, liburuarekin. 11 lagun aipatu ditugu, elkarrizketatu egin dituzu Euskal Herrian, bezinbestekoak diren sortzaile, kirolari, hezitzaile eta bar eta bar. Bai, elkarrizketatu baino gehiago gustatzen zait esatea beraiekin elkartu naizela tertulia baten, tertulia kafe, zerbeza baten bueltan, ezta? Entzuteko eta kontatzeko, nik uste dut hori izan dela klabea. Zelan iristen zara, hori egingo duzunaren, ideiara edo helburura? Bai, abia puntua da, zuk aipatu duzun krisi hori. Ni sortzailea naiz, idazlea naiz, idaztetik bizi naiz, eta orduan, tarteka liburuak argitaratu behar ditut, ezta. Eta, askotan edo gehienetan, ideiak badatu, zero bilatzen dituzu, baina banean bola da bat ideiak bai, baina ez naban oso ondo asmatzen gero hori martxan jartzeko orduan. Zalantzak edo ikusten naban, besterik gabe ideia horrek ez zeukala ibilbide bat. Eta orduan alako baten, galdera bat etorri zen nire burura, ikusten sorkuntzaren lehenengo pausoa da ideia, ezta? Eta ideia galdera barkatu. Eta galdera hori izan zen, gainontzeko sortzaileek zer egiten dute, nola kudeatzen dituztelako krisiak, guztiok eukitzen ditugu. Eta pentsatu nahan galdetzea, horren inguruan, hainbat pertsonengana jo eta hori galdetzea. Baina, gauza batek beste batera eraman indun, eta ikusi nahan gaia berez ezala sorkuntzari lotutako krisia, baizik eta arrakasta eta gero horren barruan galdetu krisi egoeretan, zer egiten dute. Zer luxu, liburu hasiko gara eta definizioarekin hasiko gara horri buruz galdetu nahi dizut. Definizio bakar arrakastari buruz ez talako egongo, baina Jose Maria Agirretxe, Porrotx, Eneko Atxa, Sukaldaria, Izaro Andres, Arkaitz Kano, Eba Domingo, Maider Reguez, Jon Garaño, Aizpa Goenaga, Markel Irizar, Itziar Ituño, Gorka Urbizu, ze lujo. Bai, lujo bat izan da. Denezate ikaragarrizko aukera, horiek ezagutzeko, ze gehienak genitxun ezagutzen. Ezagutu kanpotik ez da, baina gero pertsona bezala, ez. Eta orduan izan da, zentzu guztietan oso ibilbide ederra. Aukera eukitzeagatekan pertsona horiek ezagutzeko, eta bereekin partekatzeagatekan bizitzari buruzko denbora. Bizitzari ze gutxi berbaitzen da gaur egun, ez da. Orduan, mapatean parentesi hori egitea eta bizpahiru orduz pertsona horiekin berbetan egoteko denbora hartzea gaur egun lujo bada. Inspiragarria irakurri moduen bebai. Irakurri, gainera oso ondo laburtuta, segurazki hemen elkarrizketa hauetan askoz gehiago agertu delako, baina, ze ondo laburtuta, ze ondo rastuta, ze ondo josita, dakarzun liburu eta guretzat irakurri moduen ze lujo, eurek egiten duten gogo eta horiek guztiak konpartitzea. Lan handia. Bai, bi parte moduan eduki ditu proiektu honek, alde batetik lehen aipatu dugun hori, ez da, pertsona hauekin elkartzea, eta gero nire daukan material hori guztia nola ordenatu. Orduan, errexena behar badazan, atalka, atal bakoitz izatea pertsona bat, baina hori ez naba naiz, gaia arrakasta zan, gaia esan pertsona, esan elkarrizketa liburu bat egitea. Orduan, hainbat buelta gonitzen ematen nola antolatu, nola arilkatu, hau dana, eta ikusi naban ezinbesteko azala nire ahotsa ere hor sartzea. Hasieratik naukan asmo hori, Eta, abiatu nintzen, lehenengo atala idatzi naban, eta ikusi naban, badaukat hemen ja heldu lekua, badauzkate gaiak, eta joango naiz txertatzen atal bakoitzean, jende honek kontatutakoa, niri gertatutako gauzak, eta bestein bat liburu eta bestein bat komunikabideetan ikusi eta jaso ditudan aipuak, ezta. Eta hori guztia da liburuan agertzen dena. Atalak, aipatu dizkidazu, hau beste lan. Nola atara azpi atal hauek, haurtzaro izaera, aliantzak, kritikak, sabaiak, sormena, porrota, arrakasta, gero ondorioak etorri baino lehen? Bai, atal horiek alde zaurtik baneuzkan. De hecho, nik beraiei bidali nizkien azpi atal horiek. Beraiekin geratu aurretikan, nik inaban izan zen, gutxiko bera mendi jungo da. Beraiek erazteko buelta batzuk ematen, ez da? Naiz eta izan atal nahiko arruntak izango nuke, batzutan ez daukagu horren inguruko diskurtso bat, ez da? Edo ez gera gehiagik jarri hortan pentsatzen. Orduan ni beraiekin geratu horretikan guztiei bidali nizkien azpi atal horiek, eskema moduko hori, baina gero beraiekin geratzen izanean, nik ateratzen noan nolako grabagailu txiki bat, baina papelik ez naban ateratzen. Eta gero egisa da, azpi atal gehiago zeudela. Nik indot pixkat hori dana, laburtu niretzat importantenak zian ataletan. Eta gero guztiak ez daude atal guztietan, ez da ere.
bueno, badalako igual gai batzuk, esaterako igual porrota edo sorkuntza, batzuk ez dutela ezer esan horren inguruan, igual simplemente ez dutelako porrote hori bizi izan, edo, bueno, pentsatu dutelako, beraiek esan dakoa momentu horretan igual ez zala hain aberasgarria, bai. Orduan joan ez pixkat, bakoitzak esan dakotikan importanteena eta aberasgarriena zena aukeratzen eta liburuan txertatzen. Bai, ni definizio zale, oso zaila iruditzen zait, kontzeptua hartu eta definizioa egitea, ezta? Eta holako kontzeptu potoloa dani zerrezanik ez. Bueno, eskaintzen diguzu, definizioa hiztegiari dagokionez, arrakastarena. Alde handiak egon dira hasierako definiziotik ondorioak eta gero, atara duzun ideiara? Esango nuke baietz. Eta hori izan da ederra. Konturatzea, nola izateko polisemikoa dela, malgua dela, eta forma aldatzen dela. Nik bukaeran izeberg batekin konparatzen dut, ezta? Eta orduan izeberg hori gailurra, esango genuke, bizitzan zehar aldatzen doa, ez? Arrakasta behin lortzeak ez du esan nahia betiko mantenduko ganik, ez? Batzuetan lortzea inkluso esango nuke ez dela zaila da gero mantentzea, ez? Hor, gora berazko daude. Orduan oso interesgarria da hori, ezta? Bakoitzan ikuspegitik eta bakoitzan bizipenetatik arrakastaren esanahia nola aldatzen den konturatzea. Eta nola lorgarria den neurri baten eta nola, ez dakit, hasieran ematen duten definizio hori poliki joaten den aldatzen, ezta? Bukaerara iritsi arte. Izan da bidai bat zentzu hortan ere bai oso oreka bilatze aldera, oso gora beratxua, baina bizitza ere alakoxea da, ezta. Inspiradorio bai, dinot, bestaldetik, jendearentzat, jende ezberdinarentzat, zuretzat eta niretzat ez da gauza berdina izango, antzeko kontzeptuetan ibiliko gara, baina geuretzat be, 20 urterekin, 40rekin, 50rekin, ez da berdina izango, bez. Eta horrek, borrolako lasaitasun bat ematen du ja hiztegitik aterateko bai, ez da? Bai, ze, behar bada, bizitzen daukagun lortzen dugu lehenengo arrakasta, izan daiteko lehenengoetariko bat, oinez ikastea. Ume txikiak izatetik, ez da, eta oso dependienteak, eta beti ama edo aita edo baton norbaiten eskutik edo bere altzoan gainean joatetik, poliki autonomo izatera, ez da? Eta nola lortzen dugu, nola ikasten dugu ibiltzen, erortzen porrot txikien ondorioa da, arrakasta hori ere, ez da? Eta hori da, nik uste lehenengoetarikoa, eta zu diozun bezala, segun ze etapatan zauden, arrakasta diferenteak, ez da? Euskagu lortzen ditugu edo gailurra diferentea da, ez? Eta onartzea baita ere porrota ezinbestekoa dela arrakasta lortzeko. Mina, inkluso zango nuke. Eta inkluso arrakasta lortzen duzunean, onartzea mina ere hor dagoela. Igual beste forma batekin, ez? Beste begirada batetik. Baina guztot hori frustrazioa eta porrota eta mina gaur egun behar bada gutxi hitz egiten dela hortaz. Eta oso importantea dela onartzea, hori gabe ez dagoela beste aldea. Kaixo, ni Dani Uribertxuberria naiz, margolaria, Legazpiko margolaria eta ilustratzailea. Aprobetxatu nahi genuen, zuek hemen egotea, Txidalantokin, Legazpin, aurkezteko gure ipuin berri bat, Mari Domingi eta Olentzeloren zaku magikoa. Ipuin hau Legazpin eginda dau eta 3 emakumen arten, Legazpiarrak ere. Alde batetik, Ane Odiozola, idazle, bera Gibolaren trilogia dauka eta laizteratako du beste liburu bat berria, martxoan. Beste aldetik daukagu Nerea Erustondoren bertso bat eginda, azken horrian azaltzen dana, eta ni ilustratzailea izan naiz. Dakizuen bezala Lehenbur Fundazioa orain dela 12 urte, hasi da Olentzero eta Mari Domingeren ingurun ekintzak egiten, Miranda Olan. Ekintza hauek arrakasta handia daukate, eta aurten Mari Domingiri beti Olentzero izan da protagonista. Orduan Mari Domingiri indarra eta protagonismo gehiago emateko asmatu zuten edo pentsatu zuten ipuin bat ateatzea. Proiektu horrekin gure gana etorri ziren, Ane eta bion gana, eta hala izan da. Elkar lana eginda, egin genuen bai marrazkik, bai testua, eta horrela azaldu da liburua. Han eta biok plazer bat izan deu, proiektu honetan parte hartzea, eta espero deu denon gustokoa izatea eta zuek disfrutatzea.
gogo egiteko beste tarte bat geuretzat be bai. Dinot, egin dugu, danok ariketa hori zer dan arrakasta, proposatzen diguzulako hori, arrakasta a priori niretzat kanpotik datorren zeozer delako. Liburu irakurrita gero ja, barrura begira be, jartzeko, pistak ematen ezkiguzu. Bai, burura etortzen zaigun lehenengo definizioa da pixkat kanpoko begira horretatik. Kuantitatiboki neurtzen dana, bai? Zenbat sorkuntzari dagokionen, esate baterako, zenbat liburu edo zenbat disko saldu ditu pertsona batek, edo zenbat diru irabazi du, ero gaur egun sare sozialen garaian zenbat jarraitzaile ditu, ezta? Kuantitatiboki neurtzen dana, eta kanpotik dirdira moduko hori lortu duena da arrakastatxua. Bale, hori bada arrakasta dudarik gabe. Gero badago beste arrakasta mota bat, behar bada lotura zuzena daukana ongizate pertsonalarekin, ez? Lorpen txiki horiekin, errealizazio pertsonal horrekin, ez da? Maitasunarekin azken batean, maitasuna asko errepikatzen da nitz bat liburuan, Jose Maria Agirretxek eta Markelek etengabe errepikatzen dute, bereentzat arrakasta du bere gabe dela familia, ez da? Familia bere zentzuri zabalenean, maitatzea eta maitatua izatea, eta horri lotuta oso importantea da dia baita ere aliantzak. Hode, inguruan ze jende daukagun, lagunduko digutenak, ezta? Eta lagundu zaten dut, alde batetikan eta txikiak garenean edo nerabeak, guretzat erreferenteak dian pertsona horiek, itxasargiak dianak, eskutik helduko digutenak erortzen geranean, ez, ari geranean hain zuzen ikasten, ibiltzen. Eta arrakasta lortu dugunean ere sentitzea badagoela jendea postuko dena, gure arrakasta txiki horietaz. Ze hor da zer gutxitz egiten da, ez? Beti izaten dugu, jo, ez importantea da neukitzea inguruan jendea, lagunduko diguna gezki gaudenean. Eta ze importantea da, neukitzea inguruan jendea, postuko dana guri baita ere gauza pozgarria gertzen zizkigunean, ez da. Hori ere da arrakasta. Aliantza hori ditugula sentitzea. Zemat ari mutur, haurtzarotik hasiko zara, haurtzaroa importantea izango da, izaera hori aipatu dugu gero, taldea, testu ingurua be bai, ez da, sasoi bakotxien arrakasta dana, urrenguen ez talako, hemen belaunaldi aldaketak ere badaude pertsonaien artean, eta hori oso argi geratzen da be bai. Ume-umetatik, hasiko gara, arrakasta ibilbide luzeko karrera bat izango da? Dudarik gabe. Ez que funtsezkoa da autoezagutza. Eta autoezagutza da jaiotzen geranetik, hiltzen geranen arte, prozesu hori ez da eteten. Eta autoezagutza da importantea jakiteko nolakoa geran gu, zentzu dian gure helburua, gure erronkak, ze gaitasun dauzkagun baita ere, zentzu dian gure mugak, ez? Ze, bueno, eukidezakezu oso argi proiektu bat, baina oso importantea jakitea ze gaitasun daukasun hori lortzeko, ez da? Ze behar bada, ez daukagu gaitasunik, gure helburua, metxero, bokazio hori lortzeko. Orduan nik uste dut oso importantea dela autoezagutza, gure ritmo jakitzea, zerk egiten gaituen zoriontsu, zerk mintzen gaituen, eta hori da bizitza osoan zehar daukagun ikasgai bat. Gero zu diozun bezala taldea, talde baten parte zerala sentitzeak ere asko laguntzen du. Ze horrek elikatzen du automatikoki gure autoestima eta gure indarra, ez? Zu sentitzen baldin baduzu zerbait egiten ona zerala eta gainera sentitzen baldin baduzu inguruan daukazula jendea horri aitortza bat ematen diona, horrek automatikoki ematen zu indarra jarraitzeko lanean. Eta lanak ekartzen du gauzak hobeto egitea, eta gauzak hobeto egiteak ekartzen duena da arrakasta, ez da. Orduan era lotuta daude autoezagutza, taldea edo aliantzak eta gero borondatea. Ze zuk zer egiten dozu gero daukasun guzti horrekin, ez da? Badakizu zer nahi duzun, zentzuk dian zure aukerak, ze jende daukasun inguruan, baina ez pasena martxan jartzen, sortea deitzen dugun hori ere ez da berezko gauza bat. Sorteak eragina dauka noski, baina sorte hori eman alizateko aurretik nik uste dut autoezagutza eta borondatea ezinbestekoak direla. Arrakasta izango da emozio bat, Arkaitzanok esango digu, ez sentimentu bat, ez da une oro sentitzen duguna, baina tarteka sentitzen du emozio hori arrakastatxua momentu baten edo horrela sentitzen dugu, gero gehiago nahi izango duguna, edo ez, edo ikasiko dugu horriuko egiten eta bar, baina ez da matematika, sortea eta aipatu dugu hemen, lana, etengabe agertuko dan kontzeptu izango da lan barik be, arrakastarik ez da egongo, lana eta esfortzua, baina bardina arrakasta ez da matematika bez. Ez noski ez. Esan edot, inkluso eukidezakezu talentu bat eta igual bokaziorik ere ez daukazu. Izan zaitezke, nire kasuan ikusten dut, nire kasuan nire etxean, nik bi alaba dauzkat, eta nire alaba zarrenak daka fizikoki, ikaragarrizko, esango nuke,
ezaugarri asko eskalada egiteko. Eta, jende asko aipatu digun gai bada gainera, dalako oso gihartsua da, indar asko dauka, eta baina ez dauka bat ere zaletasunik. Orduan berak, gaur egun arte bentzat, ez du inundik inora nahi izan eskaladan aritzerik. Orduan, batzutan eduki dezakezu talentua eta bokazioa. Ez beste batzutan eduki dezakezu bokazioa, horren beste talentu ez, baina lanaren ondorioz, pues igual, lortu dezakezu, talentua dokan pertsona batek lanik egin gabe, inoiz lortuko ez lukeena. Orduan, ez da formula matematiko bat, ez dago formula magikorik arrakasta lortzeko, baina nik uste badaudela ezaugarri batzuk bai ala bai errepikatu behar dianak. Piskalen aipatu ditsudan 3 zutabe horiek, jakitea zer nahi dozun eta lan egitea. Gero, edo modutan oso argilaga nahi dut baita ere, kontuan eki behar dela, nik elkarrizketatu ditudan pertsonak diala, gutxi gora bera, belaunaldi berekoak, hemen jaiotako pertsonak, horrek ere markatzen du. Nun jaio geran eta noiz jaio geran, horren arabera ere asko aldatzen da ez, ibilbide hori edo izeberg horren azpian dauden elementuak ez da. Denbora pasatzeko eta aldi berean anitz ikasteko liburu bat da The Company Robert Littlena, eta hor nahi baldin badira ulertu gerra hotzeko espioitza eta kontra espioitzako hainbat gertakari eta hainbat garai, hainbat gatazka, zinez liburu entretenigarria da eta aldi berean anitz ikasten da gure garai ezain aspaldiko momentu historiko oso importante bati buruz. Batuk eratzekotan, Ursula K. Le Guinek bere beste lagun idazle batekin, David Neymonekin izandako elkarrizketa sorta bat biltzen duen liburu bat da hau. Eta, azkenean dira bi idazle, literaturaz eta idazketari buruz, eta bizimodu horri buruz, eta euren gustoez eta poesiaz eta ari direnak, eta elkarrizketa horien transkripzioa da. Eta euren pasio horrek sekulako inbidia pizten dit irakurtzen dudan aldiro, orduan laguntzen dit konektatzen idazteko. Etxeko liburuen artean behi da, gogoratu dut eta ikusi dut hau, dala James Joycen Dublindarrak, euskarara itzulia, Irene Aldasorok itzulia, eta gogoratu dut, itzulpengintza ikasten hasi aurretik edo irakurri nuela, 1989an, orain edizio berri bat atera dute, baina nik daukat hau, gogoratzen dut gustatu zitzaidala edukia, baina baita ere, ustet orduan lehenengo aldiz kontziente xamar irakurri nuelako itzaurrea, itzultzailearen itzaurrea, eta baita ere egiten diolako referentzia itzulpenari, eta liburuan bertan ere itzultzaileen oharrak agertzen dialako. Bestalde baita ere agertzen dialako, nik uste hemen hasi nintzela edo daukadan mania batekin, eta da irakurtzerakoan kuriosoak edo politak, edo zerbaitegatik arreta ditzen didaten hitzak edo apuntatzekoa, eta gogoratu dut orain liburu hau ikusitakoan. Ni ere iritzi horretakoa naiz, esan zuen Osabak. Ikas dezala bereari eusten, horixe esaten aritzen atzaio beti honako Rosakruztar honi, egiteko soin ariketa. Eba Domingo batuko zaigu, elkarrizketara, Eba, ze moduz? Kaixo, sondo, ilusio bat hemen egotea. Arrakastari buruzko gogoet egiten, zerekin zaila? Zaila, bai. Zaila, eta nik uste bukatzen ez den, azkenean Jasonek kontzeptu filosofiko bat aukeratu du, ez? Eta aurrez aurre jarri digu, eta filosofikoa den mailan, eduki dezakegu adostasun orokor bat, baina ambigua jarraitzen izango du, eta berak egin du hor ikerketa lan sakona, jarri dizkigu nolabait definizioaren hitzak edo, ez? Kontzeptu horren barruan, nik kontzeptuak edukiontziak bezala ikusten ditut. Hor barruan hitz asko daude definizioa osatuko dutenak, eta berak egin duen lan horri esker orain argiago daukagu, baina iruditzen zait baita ere azkenean arrakasta norberaren neurrikoa badela ere, ez? Maila batean, orduan hemendik aurrera, hortik abiatuta, liburu eder honetatik abiatuta, badagokigu bakoitzari, ez? Gure ikerketa propioa egiten jarraitzea, eta azkenean bakoitzarentzat egokia den definizioa osatzea. Kazetariak danok,
Danok gremiokue bakoitza bere aldetik joan den arren, idazle esanguratsu Jasone, hemen txegabiltzgu, eusten profesioari bebai, eta sekulako aldaketa eginda, kazetari lanak egin eta gero, beste bide batzuk hartu dituzu, liburuan argi geratuko da, eta inspiratuko gaitu beste danok bai, azkenien ez da inoiz berandu bez ezta, norabidez berdinak hartzeko eta ilusioiei eusteko bizitzan. Niretzat ez da inoiz berandu, eta gaina nik asko aldarrikatzen duten zerbait da, ez? Batzutan iruditzen zait adin batetik aurrea dekadentzia modu batean edo sartzen gehala, eta badirudi ezin ditugula gauza berriak egin, eta lehen egiten genituen batzuk ere ezin ditugula hain ondo egin. Ni horren guztiz kontrakoa naiz, eta iruditzen zait, jarraitu behar dugula etengabean gure gaitasunak garatzen eta egunero ilusioarekin esnatzen, eta nik aldarrikatzen dut baita ere aurraren gogo aldarte hori, ez? Garrantzitsua den bizitzari beti aurraren begirada horrekin begiratzeko, eta esateko, nik oraindik hemen hau ez dut ezagutu, ez dut esploratu, eta hortik abiatu nahi dut. Hala ere, sekulako aldaketa esan duzu, nire kasuan kazetaritzatik pixka filosofiara, eta nik momentu batean uste nuen horrela zela, eta pixka jartzen nion azalpena edo zen, nire egoera pertsonalaren bitartez iritsi zitzaidala aldaketa, ama izan nintzenean, aurren galdera filosofikoak eta aurrez aurre izan dituelako, baina gero konturatu naiz, ez dela hori bakarrik, hori ere bada, baina kazetaritza eta filosofiaren artean badagoela aman komunean galdera. Nik pasadet bizitza osoa zu bezala... Esan guri, artefaktuan. Hori da, bizitza osoa galderak egiten beste jende bati, zirelako informazio interesgarri baten iturri, adituak zirelako, eta gero hori publiko orokorrari ematen. Eta nik orain egiten detena, ni ez naiz filosofian aditua, filosofiaren historian, eta nik egiten detena, jakin elkarteko kide bestela, elkarrizketa filosofikora bildu nahi duen jendea, izan daitezkela aurrak edo helduak, lagundu filosofatzen galdera horien bitartez. Orduan nire lana da galdera estrategikoak jartzea. Ez da hain zaila. Orain ezberdina esan nahi dut. Zalantza barik, artefaktuan literaturari buruz hitz egiten dugu, liburuetan zenbat bizitza gordetzen den, kasu honetan zer esanik ez, zenbat filosofia gordetzen den, eta azkenin beti gauz bizitzari buruz berbetan eta filosofiari buruz berbetan. Beharko dugu bebai, esan didazu, ilusio hori mantentzeko, baliogarri sentitzearen, agertzen da hori bebai, sentsazio hori ez da, dinot, lan horretan eta legin horretan asko eskatuko digulako arrakasta honek, gure aldetik bebai. Bai, zalantzari gabe, ez, etengabean, gure, asko hitz egin dugun kontzeptu bada loratzearena. Niretzat hori oso funtsezkoa da, eta pixka demokratizatzen du baita ere arrakastaren kontzeptua, ez da? Denak garatu gaitezke, denak loratu gaitezke, eta orduan, hori etengabeko, horrek ilusioa pizten du, baina egia da etengabeko lan bat dela. Nik gaur atzo baina hobeto egin nahi dut, eta burrengo urtean esan nahi, begira ze lorpen txiki edo handi lortu ditudan, eta pertsona hobea naiz, eta, nire helmugatxoak lortzen nihua, orduan. Mundua den sinaurritegi galdoiko sinaurrietarik bat. Asko, historia aurreko ahpeetako jendeetarik Orriagako gatazkara, Erdi Aurora, beraz, 10 historia. Litzateke errez, baina segur bukatzeko bere terretxeren kantoriarekin bukatuko genukera. Errantzar bat, izango litzateke, beharrak ez du legerik. Familian eta lagun artean, maiz musika tarteko. Bien arteko zerbait, ez? Bizi eta utzu besteak bizitzen. Ni hau, mainan orain arte ikasi ditudan gauza batzuk jakinez. Pausuz pausu joango gara, dinot galdera erantzunen bitartez harilkatuz gero eta kontzeptu ezberdinetara iristeko bidea izango da hori, momentu baten zoriontasunean egongo garalako instalatuta eta Jasonek galdetuko dio bere buruari, zoriontsu ez bagara posible da arrakastatxu izatea. Ez ezkoan zaude, baina etorriko da asko gustatu zaitau, esaten, zehaztuko dugu hori. Izan leike, baten bat arrakastatxua zoriontsu izan barik? Nik uste baiet. Nik gauza ezberdin, egia da ukitzen direla,
baina nik uste zuk zure helburuak, markatuta zenituen helburu batzuk lortu ditzakezula, eta hala ere, zure bizitzan beste egoera bat gertatzen delako, zoriontsu ez izatea. Orduan, lortu dituzu arrakasta batzuk, baina norbait gaixo daukazulako, edo maila pertsonalean beste egoera bat ematen delako, edo euskalo zergatik, ez izatea. Eskutik doazenean, niretzako, klaro, eta edo zenintzat pentsatzen dut oso potentea dela, baino uste torrez, kontzeptu hau denak azkenean hor mugan daude, ez? Lotuta daude nolabait askotan, baino... Ongizate pertsonalarekin dagoelako lotuta behar bada, ez da. Ni gainera hainbat eta hainbat adibide daude, arrakasta objektiboa, kanpoko arrakasta hori lortu duten pertsonak eta ezin izan dutenak hori kudeatu, ez da? Bere buruaz beste egin dutenak eta bar eta bar. Eta hor azken batean, nik uste dut horrek badauka lotura zuzena ongizate pertsonalarekin, barruko arrakasta horrekin. Hau da, zu izan zaitezke munduko pertsonarik dirudunena, ero ez dakit, liburu oso ederrak idatzi ahal izan dituzu, ero ez dakit. Baina gero, zure etxeko bakardadean, halako utxune balima daukazu, ez balima dauzu sentitzen ez dakit, maitasuna daukasunik, esate baterako, ez era zoriontsu. Eta hori badago oso lotuta arkaitze dioen emozio eta sentimenduen horrekin. Hau da, arrakasta emozio bezala lortzeak ez du inundik inora ekartzen beste sentimendu hori, ez da? Zoriontasuna gehiago da sentimendu bat. Baztanen ospatzen da. Baztandarren biltzarra. Beltza du ardatz. Arizkun rock. Azken aukera. Amargarrena izanen da. Guazen. Ametsak izaerarekin lotuta eta lan hori eta esfortzu hori, ametsak ditugu hor zain, eba, eta harrapatuko ditugu, baina denpora aurrera joan ala, esan duguna, bizitzaren birak eta bar, momentu baten esaten dalako, idazle izateko ametsa daukazu, umetatik. Bai, ala da. Atzeratzen doana, eta momentu baten egin behar da bai, ez da? Rebizio hori, geure buruari, geure ametsei, eta azkenien, noraino iritsian nahien, denpora kontuak badaude bizitzan, oso gogo eta interesgarria da bai, egiten duzuen hori. Nire kasuan, liburu hau opari bat izan da zentzurretan, ze jarri nau aurrez aurre Jasonekin, izpilu bat izan da niretzat, baina ez izpilu lortu detenari begira, baizik eta oraindik pendiente daukadan horri begira, ze berak lortu hainbat eta hainbat liburu argitaratu ditu, eta ni hor nago, nire altxorra gordeta daukat, eta uste dut, ez nuke esango bidean galdu nahi zeni, baina bai entretenitu, eta bidean edertasun asko sortu zaizki, nik garbi daukat tontorra nun dagoen, baina basoa oso polita da, eta hor nabil. Eta, hor gaina Jasoneri esan dizkiodan gauzak, ez dizkiota aurrekoan senarrak esan zian, orain jakin den Nobel saria irabazi nahi zanuela Jasoneri liburuari esker. Eta ez dakit nola lortu duen hori, baina biluztu gehan, nik uste eta ez detela verbalizatu, igual, pertsonei oso gertuko batzuekin, baina orain ja, zabaldu dut, esan dut, eta niretzako ere konpromiso bat, nolabaiteko konpromiso hartu dut, eta Jasonek izan du, nik uste denekin, ze denak biluztu gea, eta badaude oso momentu unkigarriak, eta bera ere biluztu da, eta hori da balioetako bat. Ez que uste dut, nik asko sinisten dut, ez dakit, beti duzu energia, ero nahi duzun bezala, ez da? Baina nik behar bada joan Ebaren gana, besteak beste, Ebari ikusarazteko momentua dela, ez da? Bere momentu iritsi dela,
publikoki esateko idazle izan nahi dut, nire ametsa txikitako ametsa da egun ematen Nobel saria irabaztea, eta hortara jarriko naiz. Batzutan behar dugu, norbait etorriko dana, kanpotik, hor konpromiso hori, zure buruarekin konpromiso hori behingoz ja hartzeko esatera, ez. Eta berak nire bat gauza eman dizkit, eta ni behar bada opari hori eman diot, venga, ja martxan jarri, ze bada ordua martxan jartzeko zure... Denbora badoa, ez? Eta bizitza mugatua denez, garrantzitsua da, ez? Hor pendiente dauzkagun gauzak gehiegi ez atzeratzea. Ausartuko ginateke, arrakasta, zer den esaten? Zuretzate ba? Niretzako, niri horra asko gustatzen zaizkit, adibidez Nietzscheren hausnarketak beti aurrari begira, eta baita ere begira Hannah Arendt aipatuko dut. Hannah Arendtek esaten du, badauka jaiotzaren poetika. Eta hor bat jaiotzen den bakoitzean aukera berri bada munduarentzat eta badauka iraultzailea den zerbait. Niretzako da, bakoitzak daukagun berezitasun hori, txikitan hor dagoen egia, nor garen gu, niretzako da hori garatzea. Hori da nire ikuspuntua badakit, gero bakoitzak ez, beren moduan ikusten duela, baina nire kasuan da, begiratu, nor ginen, hor dago egia urtzaroan, lehenengo urte horietan, nor ginen, ze hasi geneukan eta hori loratzea. Niretzat, hobekien definitzen da banitza da harmonia. Eta da pixkat barneko eta kanpoko arrakastaren arteko oreka bat, ez da? Barneko hango litzateke lotuta maitasunarekin, eta kanpokoa eta sortzaileen zen neurrian aitortzarekin. Orduan, bi horiek dauzkadala sentitzen duten une horietan, sentitzen dut arrakastatxoa naizela, eta harmonia hori ematen danean, momentu horretan zoriontsuan naiz. Epikuro filosofo zaharrak bere garaian erantzun zien nola bizi edo zer egin zoriontasunera iristeko galderei, eta horrela jaso ditu Katakrak argitaletxeak bertsio berri honetan. Zoriontasuna plazerean datzala zioen, minik sortzen ez duen horretan, arreta desioetan ipiniz. 2023ko urtearen hasieran Manaslu tontorrera iritsi zen Alex Txikon alpinista. Igoera latzura esfortzuaren eta ondo egindako lanaren saria izan zen, eta horrela kontatu digu argazki ikusgarriak lagun. Laborategian dauden flasko guztietatik berdea da Katiren arreta piztu duena. Iristeko aulki bat bestearen gainean pilatu du, ondorioz, hankaz gora erori eta plastilina gainera jauzi zaio. Orain plastilinazkoa da eta edozein forma hartu dezake. Byung-Chul Han filosofoak Nekearen gizartea izeneko liburua idatzi zuen. Berak dioenez, gaur egun norbera bere buruaren esplotatzaile bihurtzen da. Ametsak bai ala bai lort ditzazkegulakoan, gure denborari eta gaitasunei ahalik eta etekinik handiena ateratzen saiatzen gara. Errealizazio pertsonalean ari garelakoan, atsedenik hartzen ez duen esklabu hiperaktibo bihurtzen gara. Bada, Masai tribu baten liderrari behin galdetu zioten ea zer den berarentzat arrakasta. Gauza asko ez egitea, erantzun zuen. Agian isiltasunean gure barrura begiratu eta galdera hori egin beharko genuke. Zer da niretzat zoriontasuna?